Egunon guztioi, eskerrik asko prentzaurreko honetara etortzeagatik, jarraian, datorren ostegunean, gure taldeak defendatuko dituen proposamenak zehaztuko dizkizuegu. Urtarrileko osoko bilkura honetan, Udalberri Loain Komunudal taldetik, guztira lau proposamen propio eta baterako proposamen bat aurkeztu ditugu. Lehen proposamenarekin, gure azken hamarkadetako historia gogorarazi eta gogoratu nahi dugu. Iragan mingarri hori ahaztu ez dezagun. Horretarako, agintaldia amaitu baino lehen, Bilboko kaleetan, terrorismoaren eta abusu polizialen biktimak gogorarazten dituzten identifikazio plakak jartzea eskatu dugu, Donostian edo Gasteizen egin duten bezala. Ez dugu lertzen nola alkateak bere irizpideari jarraikiz plakak ez jartzea erabaki duen, gai horiek aztertzeko eratu dugun espaziotik kanpo. Bakearen eta bizikidetzaren aldeko Bilboko topagunearen eremutik at, hain zuzen. Gure ustez, horrelako proiektuak, bakearen eta bizikidetzaren ibilbide luzean ekintza simbolikoekin ekarpen bat egiteko modu eraginkorra, publikoa eta iraunkorra dira. Beste hiri askotan, adibidez Madrilen, antzeko neurriak hartzen ari dira, Europako beste hainbat hiriburutako ekimenak errepikatuz. Gainera ezin dugu ahaztu, biktimen kolektiboen gehiengoaren babesa dutela halako ekimenak. Bigarren proposamenaren bidez, dibertsitate funtzionala eta kognitiboa duten pertsonek euren bizitzetan eragina duten politiketan parte hartu dezatela bilatzen dugu. Argi daukagu, pertsona horiek beren inklusiorako politika publikoen diseinuan parte hartu beharko luketela, benetako aldaketaren eragileak diren neurrian. Zentzu berean, zainketa ereduaren paradigma aldatu beharra dagoela aldarrikatzen dugu, paternalismoari behin betiko uko eginez eta pertsona hauen interdependentzia, inklusioa eta parte hartzea bultzatuz. Gure hirugarren proposamenak bi ardatz nagusi ditu. Batetik, eskola publikoen jantokiak kudeatzeko eredu berria sustatu nahi du, erosketa eta produkzio ekologiko osasungarri eta hurbilekoaren irizpideak bultzatuz. Eta bestalde, eskola horietan elikadura hezkuntzako programa bat martxan jartzea nahi dugu. Eusko Jaurlaritzak bultzatutako araudi berria dela eta gai honen inguruko eztabaida piztu da berriro. Horregatik, Udalberri Biloaen Komun udaltaldearen ustez, jantokiak kudeatzeko eredu berri bat martxan jartzeko unea proposa da hau. Hala ere, argitu nahi dugu, guraso elkarteek honen inguruan azaldu dituzten zalantza berberak ditugula eta euren kritikekin bat gatozela. Bestalde, esan dugun bezala, ikastetxe publikoetan elikadura hezkuntzako programa bat bultzatzea eskatzen dugu. Elikadurako sektore pribatuak hezkuntza esparruan izaten dituen injerentzia interesatuak aldi berean prebenituz. Gure laugarren proposamenarekin zera bilatzen dugu. Bilbon, jostailuak bildu eta banatzeko programa iraunkorra izatea. Hiriko hainbat auzotako gizarte eta auzo erakunde batzuk aspaldidanik ari dira horrelako ekimenak gauzatzen. Ingurumenarekiko eta birziklatze kulturarekiko errespetua sustatzen dutenak hain zuzen. Egungo gizartearen ohitura kontsumisten ondorioz, erabiltzen ez ditugun objektuak metatzen ditugu. Eta jostailuen kasuan, bereziki garrantzitsua da nabarmena delako alde batetik, eta gainera neskamutilen hezkuntzan eta kontzientzia hartzean eragin zuzena duelako. Hori guztia kontuan izanik, udal talde honek proposatzen du udala izan dadila udalguneetan jarduera hori egiteko puntuak modu iraunkorrean gaituko dituena. Adibidez, udal merkatuetan herritar guztientzat erraz bertaratzeko modukoak izan daitezen. Azkenik, EH Bildu eta Guazenekin batera, udal gobernuari eskatzen diogu, udal taldeen gainean ezarritako betoa altzatzea hauek barruti zentroetan Bilboko auzokideen eskubide eta interesak lantzea helburu duten barne edo kanpo bilerak egin ahal izateko. Hauek dira gure proposamenak, ez dakit galderarik edo badagoen. Alguna pregunta?